Animalia basatiak eta emakume basatia galtzorian dauden espezieak dira. Historian zehar, emakume basatiaren lurralde espiritualak espoliatuak edo erreak izan dira. Haien gordelekuak suntsitu egin dira, eta beren ziklo naturalak erritmo artifizial batzuetara egokitu behar izan dira, besteak asetzeko. Zer gertatu da nire arimaren ahotsarekin? Zeintzuk dira nire bizitzako hezur lurperatuak? Zein da nire sena instintiboarekin dudan harremana? Noiz izan zen aske ibili nintzen azken aldia? Nola lortuko dut bizitzak berriro bizia hartzea? Nora joan zen Otsoa? Bada garaia emakume gatiboa biktimaren egoeratik perspikazia areagotzen duen egoerara igarotzeko. Energia metatzea harrapariari irabazteko, bai esperientzia bakana denean, bai erlijio, senar, familia edo kultura suntsitzailea edo konplexu negatiboak direnean. Orduan, lehen haren aurka erabilitako botere horiek eraldatu ahal izatea lortzen du. Egun horretan, emakume batek ez du maitatuko bere ahultasunarekin, bere indarrarekin baizik. Ez du bere buruaren gandik ihes egingo, baizik eta bere buruarekin topo egingo du. Ez da makurtuko, baizik eta baietz esango du. Egun horretan, maitasuna izango da beretzat, bizi iturri eta ez arrisku hilgarria.